El 21 de abril, EH Bildu cosechó unos resultados históricos en las elecciones de la EAE y gracias a ello se ha convertido en la primera fuerza política en el conjunto de Euskal Herria. Ezkerraldea lidera, por tanto, el crecimiento de EH Bildu. En la margen izquierda hemos recibido 25.000 votos. Esto significa que hemos subido 6 puntos más que en las elecciones anteriores y en relación a las autonómicas de 2016 hemos duplicado nuestro resultado. Esto es un resultado histórico. Gogor lan egin dugu emaitza hauek lortzeko. Erakundetan baita kaleetan ere, mugimendu sozialekin batera. Elkarrizketa prozesuekin eta ekarpen estrategikoekin, ezkerraldea gara kasu. Jendeak politika egiteko modu zintzo eta hurbila bilatzen du. Eskubide eta zerbitzu publikoak zabalduko dituzten erakundeak, trantsizio uneetan segurtasuna emateko gaitasuna izango dutenak, eta bizitzen ari garen aldaketa globaleko prozesuak gidatuko dituztenak. Eta ezkerraldeako gero eta jende gehiagok ikusten du Euskal Herria Bildutik eskaria horiei erantzuna ematen zaiela. Apaltasunez, zintzotasunez, lanez eta maila altuko proposamenekin. Herritarren artean konfidantza eta ilusioa sortzen jarraituko dugu. Ezkerraldean, EH Bildu indar hegemoniko bihurtu arte. Herritarren beharrei hobeto erantzun ahal izateko. Hau da gure konpromisoa.